Kaixo, bideo tutorial honetan mikrofonoa non konektatu eta ordenagailua nola prestatu grabaketak egiteko erakutsiko dizuet. Bueno, mikrofonoa ez baldin baduzue, IKT edo premia arduradunari eskatu edo bestela idazkaritzan. Grabazioak egiteko eramangarriak erabiltzea aholkatzen dizuet. Beti arazo gutxiago ematen dituzte portatilak, mahaiko ekipoak baino. Mahai gaineko ekipoak erabiltzea erabakitzen baldin badugu gure grabazioak egiteko, 3 lekutan konektatu dezakegu mikrofonoa. Lehenengoa da aurrekaldetik konektore arroxean. Beste aukera bada, bozgorailuak erabiliz, hor ere badukate mikroa konektatzeko beste toki bat. Eta azkenik, atzekaldetik. Atzekaldetik ere, konektore arroxean sartu ezkero mikrofonoa funtzionatuko du. Aukeratzen baldin badugu bestalde mini eramangarriak edo eramangarriak erabiltzea, konektoreak alboetan izaten dituzte. Orduan, konturatu behar gera hemen mikrofonoaren simboloa izatea. Hau dira kaskoak edo altabozak sartzeko eta mikrofonoa sartzeko hemen dago. Beraz, hemen konektatu beharko dugu gure mikrofonoa. Dagoeneko mikrofonoa konektatu dugu ordenagailura. Orain ikusiko dugu ordenagailua prest dagoen grabaketak egiteko. Horretarako lehendabizi joango gera bera eta bitu volumen silentziado jartzen du. Beraz, hau, azaltzen baldin bada, volumena gaitu egingo dugu. Jazta. Orain ja gaituta dago. Hau ere komenigarria da eskubiko alderekin klik egin eta irekitzea kontrolak. Hemen ikusi behar dugu hauek denak goian egotea. Batez ere linea de entrada da mikrofonoak erabiltzen duena. Vale, badirudi ondo dagoela, orain froga egiteko funtzionatzen duen edo ez, Audacity irekiko dugu, gero ikusiko dugu zehatzago nola erabili. Orain bakarrik froga egingo dugu. Froga egiteko grabaketa botoia zapaldu eta zerbait esango dugu. Ikusten duzue, hau mugitzen da, orduan badirudi funtzionatzen duela. Gelditu, espada ere entzungo dugu eta zerbait esango dugu. Ikusten duzue, hau mugitzen da, orduan badirudi. Bueno, ikusten duzute mugitzen direla bai grabazioarenak eta bai ere entzuten den aldea, beraz, dena ongi konfiguratuta dago gure grabaketarekin hasteko. Mila esker.